Egunon, ni Maria Mateo naiz. Kaixo, ni Peio Iturria. Eta Oiane Nekane, Julen eta Iramarekin batera, Lilo taldea osatzen dugu. Iruñerritik gatoz eta duela ezer gutxi gure lehenbiziko diska kaleratu dugu. Nora goazen jakin gabe eta izenak berak dioen bezala, gure helmuga zein den jakin gabe, baina musikaren eszenan espazio bat irabazteko gogo. Niri Arantzaben naiz, Esan Ezin proiektuen sortzailea, Txagaratetik nator. Eta, duela 4 bat urte hasi nintzen proiektu honetan, eta kaleratu nuen lehenengo EPA ireratzen. Kontzertu batzuk ematen hasi ginen, eta aurten atera gure lehenengo lan luzea 10 kantuek biltzen duten bigarren diskoa. Eta disko honekin etorri gara Durangoko azokara. Hauxe 10 kantaz osatutako gure diska da, ezta? Eta barnetik atera zaigun sentimendu hori jendeari erakusteko modu bat. Eta nik uste oso ezberdinak diren abestitan helburu hori lortu dugula. Hainbat generorekin jolastu gara, popa nabarmentzen den arren indie, folk edota rock bezalako estiloekin ere jostatu gara, eta horrik berezitasuna eman dio gure musikari, nik uste dut. Eta gaiak ere anitzak dira. Eta Peiok esan duen bezala, barrutik atera egun zerbait da, horregatik badira dantzagarriagoak diren kantak eta existentzialistagoak direnak ere bai, azkenan ez, bizitzak berak bere horretan dituen gaiak direlako. Eta izenburuak dien bezala, nora goazen jakin gabe, ez baitakigu nora banau guztia, baina argi dugu, hau amets dugula, hau gozatzen dugula eta honekin gozatzen dugula, eta musikaren eszenan gure espazio edo txokoa sortu edo lortu nahiko genuke, eta lanarekin oso gutxinaka, baina horretan gabiltza. Disko berrien izena erretratu bat da, eta esan disko hau nahiko bapaten etorri da. Hasieran kantuk sortu bezain pronto enekin oso ondo hiru izango zian, disko baten izango zian onun bukatuko zuten. Baina justo 5. kantura iritsi nintzen eta kantu horrek erretratu bat izena edo izen hori eman nion. Momentu horretan konturatu nintzen, ez? Ordu hartzeko kantuek esango nuke zutela alako saiakera batetik, nolabait nire inguruan gertatzen izan guzti hori erretratu bat egitean saiakera zegoela kantu horien atzean. Eta hor izan dula garbia bizkat diskoan kontzeptuan hundikan nora eraman. Eta bukatu genuen, 10 kantuk osatzen dute nolabaiteko orainari eta nire inguruan mugituan horri egin diodan erretratu hori. Eta erretratu bat disko honekin etorri gara urten Durangoko azokara. Orokorrean popetikan jotzen dugu gehien bat, hor senditzen naiz erosoen ni, egia da ez diotela sekula edo etiketak jartzearen ere askotan zaila dela. Eta bereziki diskontan uste bai sartu ditugula eta baudela referentzia musikal berriak kantu batzutan. Eta oso pozik ere aurrera pausoak emateakin eta leku berrietara iristeko gaitasunari izan dugulako eta hauetan ere eroso ikusi gehalako. Nik uste talde osoarentzat gaurko fantasia hemen egotea dela, esan dezakegu, kaixo, Durangoko azokan gaude eta gure diska aurkezten ari gara. Niretzat fantasia da, 30 pertsonako auzo txiki batean jaio, Altzagaraten jaio, auzoari kantu bat idatzi eta gero kantu horrekin ibilbide guztia egin ahal izatea, bertatik hasi eta proiektu honekin aurrera jarraitu ahal izatea eta sentitzen dut behintzat bertako baloreak ere hona ekarri ahal izatea nire kantuen bidez. Eta txikitasun horretan ere Durangoko azokan leku hori edukitzen niretzako fantasia da.